arrosa eta leuna. Bazen behin, elefanteen herrialdean, elefante saldo berezi bat. Emeek begi handi eta dizdiratzuak zituzten, eta azala larrosa. Elefante kume emeek jaioz geroztik, egunero, peoniak eta eguerdi liliak besterik ez zuten jaten. Horregaitik zuten kolore hori. Peoniak eta eguerdi liliak ez ziren oso janari gozo eta egokia, baina ezin hobeak ziren azal leun eta arrosa lortzeko, eta begiak dizdiratzuak izateko. Peoniak eta eguerdi liliak lorategi itxi batean hazten ziren. Han barrenean sarturik, elefante emeak jostatu egiten ziren eta loreak jaten zituzten. Maiteak, esaten zieten aitek, eguerdi lili guztiak jaten espadituzue, peoniak jaten espadituzue, etzarete inoiz izango zuen amak bezain polit eta arrosak, eta ez duzue inoiz begi dizdiratzurik izango. Inork ez du zuekin ezkondu nahiko handitzen zaretenean. Eta kolore arrosa errazago agertzedin, elefantetxo emeei zapata eta lepoko arrosak jartzen zizkieten. Eta begizta arrosa politak bustanaren muturrean. Peonia eta eguerdi lilien itxituratik, elefante kume emeek beren anaiei eta lehen guzuei begiratzen zieten. Grisak ziren denak, jostetan aritzen ziren usain gozoko sabanan. Belar berdea jaten zuten, uretan eta loian ibiltzen ziren iraulka, eta gozo egiten zuten lo arbolen itzalea. Baina bazen elefantetxo bat, Paskualina, eguerdi liliak eta peoniak janda ere, bat ere arrosa bihurtzen ez zena. Eta horrek elefante ama tristatzen zuen, eta elefante aitaren haserrea pizten. Baina Paskualina, esaten zioten, nolatan jarraitzen duzu elefante eme bati hain gaizki ematen dion kolore gris horrekin? Nahita egiten duzu? Kontra egin nahian? Aditu ongi, Paskualina, horrela jarraitu ezkero, ez zara sekula izango elefante eme eder bat. Paskualinak gero eta grisago ez zuen hitzik esaten. Eta gurasoei poz emateko, eguerdi lili bat edo beste eta peoniaren bat jan eta jan jarraitzen zuen. Harik eta egun batean Paskualinaren aita amek etzi egin zuten arte. Galdu zuten alaba arrosa eta eder ikusteko esperantza. Paskualinak beste elefante emeek ez bezala, ez zuen izango begi dizdiratzurik, eta bakean ostea erabaki zuten. Paskualina poz-pozik barrutitik atera zen, zapartak eta lepokoa erantzi, bustaneko begizta arrosa kendu, eta batera eta bestera ibili zen bere kasa. Libre, belar luzeen artean, fruta gozoz zamatutako arbolen azpian, eta iraulka ibili zen lo iputzu ederretan. Gainerako elefante kumeak ari begira gelditu ziren lorategi eziturik. Lehenbiziko egunean izuturik, bigarrenean kezkatuta, hirugarrenean harrituta, eta laugarrenean inbidiatan. Ausartenak, 5. egunean, barrutitik ateratzen hasi ziren banan-banan. Eta zapatak, lepokoak eta begiztak antze gelditu ziren. Botata, peonien eta eguerdi lilien lorategiko bazterretan.
belar berdea probatu zuten, eta dutxa freskoa eta fruta gozoa, eta alai jostatu ziren, eta siesta egin zuten arbola ostotsuen itzalean, eta jakina, orduz geroztik, haietako bakar batek ere, ez zuen berriz ikusi nahi izan zapatari, ez peoniarian, eta are gutxiago barruti batean sartu. Aspaldiko garai hartatik, elefante taldeko kumeak jostetan ikusten dituenak, nekez berizten du, zein den emea eta zein arra. Eta ala zan edo ez pasan, dar dadila kalabazan, eta gera dadila askatasunez bizi diren elefanteen lorategietan.